Arrasateko zuhaitzak. Esan daiteke, Arrasatera herria inguratzen duten basoetatik ere iritsi daitekeela. Esan daiteke, basoak kaleetaraino bertaraino ailegatzen direla, kaleetan barneratzen direla, eta zuhaitz asko eta asko herrian zehar banatzen direla. Ematen du, Arrasaten zuhaitzak miretsi egiten dituztela. Txikia izatetik urrun, herriak duen zuhaitzale kopurua apaingarri egokiena da beren hortasun handia adierazteko. Etxe batzuetan ateraino bertaraino iristen da natura. Lorategiek lasaitasuna eta plazerra igortzen dituzte handik paseatzerakoan, eta parkeak babesleku baketsuak dira eta herrigunean zuhaitzez gozatu daiteke. Arrasatek bi udal parke ditu. Biak dira Zabalak eta Bikainak. Bata da Santa Barbara eta bestea Monterron. Azken hori, izen bereko kondeen egoitza izandakoa. Biak dira oso maiteak eta kutxunak Arrasatearrentzat. Santa Barbarako parkea herriaren erdi-erdian dago. Begiratoki paregabea da Arrasate perspektibaz ikusteko. Hala, aspaldiko garai batean, gaztelu bat egon zen bere gailurrean. Parkearen magaletatik hasten da herria eta inguruan zabaldu. Adin guztietako pertsonak biltzen dira parkean. Betidanik leku magikoa izan da Arrasatearrentzat. Agian, aurrak zirenean, jolasean ibili zirelako bere zuhaitz oparoen artean. Monterron parkea ere erdialdean dago. Izen bereko jauregia dago alde zaharrera sartzeko dagoen ate baten parean. Eta jauregiaren atzealdean, parke dotore bat. Hemengo zuhaitzez zein zuhaitz eksotiko esapainduta. Zuhaitz horien artean, nabarmen gailentzen da Gipuzkoako sekuoiarik handiena. Monterronek, gainera, basora begiratzen duen etzenatoki bat du. Ekintza ugari egiten dira hor, hala nola, antzerkia, musika kontzertuak, zinema eta beste ekintza kultural eta ludiko batzuk. Gainera parkea oinezkoentzako zumardi batek zeharkatzen du, eta herria alderik alde. Baina Arrasaten, zuhaitzak ez daude bakarrik parkeetan. Adibidez, unibertsitatea, zuhaitz paregabai batzuen atzealdean agertzen zaigu, udazkenean, ametxetako kolorez jositako zuhaitz batzuen atzealdean. Gaur egun, oraindik abanguardia diren Mondragon kooperatibako eraikinak ere zuhaitze zinguraturik daude, eta lanerako giro berezia sortzen dute. Baina egia da, Arrasatearrak, Holandixo izeneko magaletik ibiltzen direla paseatzen. Herri honetako biztanleen mendi eta natura zaletasuna, beste gauza batzuen artean, zuhaitz oparotasunaren erakustaldi honetan islatzen da. Izan ere, parke eta lorategia ezkain, zumardiak, plazak, etorbideak, kaleak eta xarmaz beteriko txokoak ditugu. Eta askotariko zuhaitz espezietako hostoak erakusten dizkigute. Bidaiariari deigarri gertatuko zaio Arrasaten, Euskal Herriko leku honetan, zer nola miresten dituzten zuhaitzak.